Asmo berriekin jarraitzen dugulako, urte barri. Ez dakit asmo barrizeketan izarte bien? Ja. Izarte luzatu behar ditugun? Egite dituzun arte. Eta egiten ez dituzu, urren urterako. Bueno, dantza asko eta musika asko, eta umore ona jarriko diegu gaurko miluzeri. Hori gaurko asmoetako bat. Datazela gure lehiakideak. Gabon! Ongi etorri! Kutsu eta handika gure veteranoen leku hartuta ja. Ze moduz bikote? Bastik? Ondo, hirugarren saioa, gure Iruñeko bikotearen zat, 1.225 euro gogoratuko dugu aurreko miluzen urrezko galderaren erantzuna jaso genuela. Nahiko espero gabe gainera, osake. Ondo, eta egon die, Catalina bigarrenaren dokumentalak ikusten endika ia gauien eskerrak emoteko. Rasputinena ere, bai, ez da, bat. No, Iruñeko enperadore zarete, martxan eh? A ver. Bueno, utxu endika gogoratuko dugu. Hori. Irakasle, euskari irakasle endika, eta, kasetaria, uxue gaur ze intentzioarekin? Gaur ze intentzio? Egia esan, ja 1.000 euro eta gero gelditzen zaiguna zakua da, ez dago besterik. Hori nintzen, pentsatzen, ibilbidea izan da, finalera iritsi lehenengoan, bigarrengoan finalera iritsi eta urrezko galdera, hirugarrengoan zakuaren 1.000. Oso ondo! Polita litzateke. Narratiboki ondo geratzen da, gero ja. Oso polita litzateke. Ongietorri bikote. Baina narrazio horretan, nahiak eta maiik ere euren partea nahi dute. Ongietorri, gabon bikote. Gabon. Zuen momentuz, aurrera egin duzu. Hori zen, lehenbiziko helburu hori zen. Bai. Miluzen aurrera jarraitzea. Gaur helburua da, sokatiran ere aurrera egitea kaso? Bai, aber lortze den. Horretarako apunteak hartuta, errepasatu dugu ariketa espezifikorik edo... Ze ikasi duzu zuek batez ere IBF-en? Naia, IBF-i esker ikasi duzun gauzari garrantzitsuena zein da? Ez dakit nik. Ez? Magik? Ez asko. Asko ez, Beraz, badakizue, matrikulatu IBF-en, ondo pasatzen duten. Hori beti. Bai. Vale, ados. Ostegun gauak eta? Bai. Hortan zarantzari gabe. Eman izena IBF-en. Gero ze irten bide, zuk nahi gazi izan nahi zenuke? En irakasle, oinai naiz lehen hezkuntzako gradu egiten. Bale, ados. Soinketako irakasle izateko, ebidez. Magi? Ani entrenatzaia, baina, hendik ez dauket oso argi edo gizatetik edo errendimendu aldetik. Irabazi zakua, eta horrela etorkizuna pixkat bermatuagoa izango dut. Ados? Apa bikote, sorte hon, animo. Gure bikote berria, ongietorri, Maite Tander, zelan gabiltz. Ondo, amentxe. Bueno, Maite leku ederreti zatozi, Bai, zora luzetik. Zora luzetik, bikoti, Ander, ez da lehenengo aldia miluzen? Ez, dala 15 urte. 15. Duela 15 urte izan. Hola, zedin honek. Oina 15 urte, Maite Tander bikote eginda, eta zelan animatu zari, Orain barrio bueltatzen. Ander goguakin geran zan. Bai. Orduan, saio initxuan, eta ja, hauguan 10 itxin dituten. Hori asmoa? Barrera eta zakuela listia asko sobeto. Bale, aurrean 5 egiten dituzten, orain goan 10-garrenaren bila. 10 gutxienez. Ander, orain jubilatuta dana. Bai, oso, hoxe, eskerrak horri. Eskerrak horri miluzera etortzeko prisbarik. Hori abertzen da, nun betxen. Jubilaziorako plantxarra ez da? Erretiro hartu dauzu etorri miluzera, denbora daukazuta. Hori da. Ederto, Maite, ordutik ona, ze bizitza aldatu zaigudan hori, baina ondino sasoiz ikusten du eta humorez. Bai, betiko martxan. Ze intentzio, Maite, apurtxu urduri zatoz? Ba, oso urduri. Kendu horrek urduritasunak eta ondo pasatu, ez da? Bai. Lehenengo programan bintzat irauntzia. Diruarekin, Ander, zein goen nuke? Ez da pensabetu ezer. Horenik ez duzu pensatu? Az pensatu, usta, oino sasonetik zera nahiko makaltza manil zen ez beti da oso zer. Bai. Orduan, horretan. Zer azkagu, piloto asko piztuta, Bai, entzun gero eta gutxi, ikusi gero eta gutxi hau, eta... Oso ondo pasako dugu orduan, Sonotone baterako zakuegaz badau. Bai, ondo. Ongietorri, bikote. Bikote eta ondo pasa. Sonotone bat eta bi eta publiko guztiaren eta sonotoneak. Erne, gaur, jokoan baititugu 63.000. 575 euro. Guau! Ederto, hau entzun eta gure lehiakideak lanerako gogoz. Eta publikoa ere zoratu. Elizondotik lanbideziketako gure ikasleak. Bueno, zoratu eskerrak. Hauek ere aipamena nahi dute. Bale. Zoratu batzek bai. Ba, usu hendika zoratu barik danak asmatzeko prest. Venga, guazen, arrasto eta lehenengo taulako. Lehenengo arrastoarekin. Gehienetan, nahi gabe egiten da. Arrausi. Nahi amai? Pestañeo. Maite Ander. Bekatua. Begira. Fuerte etorri da, Ander. Usu handika, ikusi daiteke edo ez?
Erantzun bat? Erori. Erori. Zahartu. Maite Ander? Gizurra zan. Nahiko gorritzen da. Nahiko gorritzen da. Baina, bigarren apurtxo metaforiko izan bai. Nahiko gorritzen da. Bai. Nahi gabe egiten da. Zer da beraz? Probatu, edo paso, bestela? Lotxatu. Lotxa, edo. Sukaldao. Nahi gabe. Begia. Ez da. Bere lagun oberena erizaina da. Venga, hau arrastona. Nahi gabe egiten da. Bai? Bota? Zauria. Zauria? Oso Hirurogeita hamar puntu zuen, Oso ondo. Bikain, batzuk ez baitira ikusten. Barruko zauria, ikusten. Ondo, nahi amai. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Barruko zauria bali bai duzu esetitzen dugu, ezkara horrela barretere hasiko, baina... Ai, ez. Zaindu zauri guztia. Bai. Lehenengo arrastoa, bigarren taulan. Poetak usten badigu, sukaldariak erabiltzen du. Ze zauria hemen bogotea. Zartagie. Maite Ander. Zera bizan? Oiaria. Zuzu handika. Nabala. Karta jokoan agertu hoi da. Bai? Kopa. Erantzun hona zen? Kapela. Karta joko ere gogoan. Musa. Hona? Tamaina desberdinetakoak daude. Labana. Maite Ander. Platera. Platera. Beste zerbait? Arrak. Pilotarekin borrokan dabil sarritan. Ona da? Oso ona hau, Honekin ja. Pilotarekin. Sukaldariak erabiltzen du. Pala. Pala? Ez da pala? Maite Ander? Saskia. Almandro Villa. Saskia. Erantzun bat, eman beharra daukaguta, bai. Zuzu handika? Almandro Villa. Ustez, errazagoa da, ba. Ez. Paso. Venga, hau bai. Trikiti aiotzeko atera poltsikotik. Ez pa, denak ere isilik, ze entzun egiten da. Eskue. Eskue. Oso ondo? Eskua! Hirurogei puntu eskutik. Nahi Oso amai ondo. zuentzat. Maite Ander, zeuek erantzuten hasi, eta hirugarren taulan lehenengo arrastoa. Eramangarria izan daiteke. Txila. Adibidez. Ordenadorea. Poltsa. Zure barruko arropa oberen ezagutzen du. Kontuz orain, zer erantzuten dugun. Maite Ander? Zertxo bait? Paso bestela. Kamiseta. Adibidez. Usu handika? Maleta. Maleta. Bueno. Nahi amai? Sujetadorea. Ez da karramarroa, baina pintzak ditu. Guzti ona. Penderetea. Tenderetea. Oso ondo! Ezekitokia, hori da. Oso ondo! Hirurogei puntu. Pintza nagusi, Maite Ander zuentzat. Zerento. Ba, itxura oso parekatua momentu saioak. Ia, imintzio kasitakoan zer gertatzen den. Uxu handika hartu lekua, nahi amaiu bestaldean. Eta ekin lanari, denbora. Petxatu horrena. Eta... Hasi. Eran, koktela, Oso ondo? Agarri. txirula, flauta, Hau da, hau. Epa, oso ondo. Denbora daukagu, Sukaldaria. Ados. Ratatouille. Sukaldaria eta... Zehaztu egin Eta behar da. xagua. Begira, Arriñano. Bai? Arriñano Arriñano eta Joseba Arriñano. Eta? Eta Eva.
Ez. Eta? Eta? Eta... Zein? Joe. Zein? Eta Laguntzailea. bisitaria. Ez, ez. Carlos Arriñan eta Joseba Arriñan. Ai, oso ondo! Oso ondo! Uxuek oso ondo, humorera oso ondo jogutu hor, Epa, Zu kontako arginanon txistie, ez? Asko Ez, dauzka, asko dago. asko dauzka, eta kontatzeko modukoak oso gutxi, gainera. Bai. 70 puntu bitaldentzat. Carlosen estiloa kontuz. Nahiko minea, zentu hortan. Nahi amai, asmatzen ondo. Egiten hobeto, hartu lekua, eta Maite Ander bezaldean zuek, jaba, bota proposamenak lasai, Guk ere lagunduko dizueguta, denbora. Nahi duzenean? Zer da hori? Leio bat. Ez. Zertan eizea. Kajatxo bat. Ez? Ez. Kaja handi bat. Ez, ez da kajie. Etxe. Ez da. Etxea... Etxe bat. Antzeko? Zetxe? Gaztelu bat. Gaztelua oso Vale. ondo. Egan, txori bat. Bai? Bai, Txori bat zea, txikia. bai. Txantxangorri bat. Ez. Uso bat. Ez. Nola egiten du naia? Kukua. Ez? Badauka berezitasun bat. Txori txiki bata. Txori txikia da. Nola egiten du naia? Kolibri. Bai? Adibidez. Opa. Oso ondo naia. Biok ze, aizeate. Erakusten, museoan. Zuzara, Bai? Museoan? Museoko... Nor? Bai. Egidaria. Bai, eta? Eta zu turista, ero... Bisitaria, oso ondo. bisitaria. Bai. Zoologoa zaren ez? Bai. Kolibriaren berezitasuna? Egalak asko mugitzen ditu oso azkar. Metro biko kolibri bat? Ni Erto? igual, aukera. Gustatu zait, Anderrek esan du, nik eingo dut begiratu. Batzu Ba, nola ni egiten zen, beste nola asmatzen duen. Gozatu, oso ondo, bai. Badanak, 60. Erto? Orain ikusle izatetik, ekintzara, pasako gara. Ander Maite hartu lekua, mesedez, zuek imintzion gile orain. Eta bezaldean, Uxu eta Endika. Denak ere oso feinari garata. Eutxi horri, aldela. Guazen denbora. Ai, ama. Zen edo zuzuk egin. Bai, banatu. Eta hasi. Bizkor? Hasi? Jalea, jateko bat da. Garestia. Bai. Trufa, ez, nola da? Nola da, arrautza txoiet, joder. Ez. Angila. Angi, nola? Angula. Angula gori bai. Apo, Ander. Zeruan dago, Bai. kuadro bat. Zer da? Txapelketa bat. Ez. Txapelketa. Non ari zineten? Zeruan. Zerutik, Bai. izarxo Ekaitza. bat, ekaitza. Bera, zer da? Rumoia. Euria. Ekaitza, eguraldia. Eguraldi. Tximista Rumoia bat. ez, Tximista tximista hori, bai. Tximista bat. Vale. Tximista bat. Songi. Ia, elkarlanean, Maite eta Ander. Bai? Bai, lagunak, ez. Lagunak? Konpontzaile... Jatekoa. Bai. Bai, jatekoak, arizete presatzen sukaldean zaudete, eta arizarete, Beteta da. langileak atxeden aldien bazaltzeko. Zerbitzaria. Ez. Ez. Mozten. Zer da? Sukalaria. Arakinak Eta eta bezeroa. bezeroa. Bai! Vale. Diupa, kanpaiaren gaine. Oso ondo, Azken segundora arte. Eta, bai. Argi geratu da Ander bezeroa dela, segituan egin du. Ondo, ni bapo, ja. Zora garri. Zein mintzio kauna ikusi dugun hau pastuek beste 60 puntu. Primera. Vale. Imintzegatik eroglifikoetara guaz, eroglifikoak bakoitza bikotea bere bakardadean. Usu Endika, zeuek lan egin beharko duzue, puntuak zeuentzat bildu. Botaoz, ikusten duzuen guztia. Ja. Guazen, denbora, lehenengoa. Aitak egingo du lan hori, bai, Bien bitartean. bikain. Erditek irakurten hasi eta bi letran eta bi tartean dago, bien bitartean. Oso ondo. Batu zuen Uxuek Endikak bazuela talentua. Orain erakutsiko. Bai, pizkanaka baina atera du. Bai. A ver. Oso ondo, bigarren eroglifikoa, denpora. Azaroan asko ikusten dira. Nortzuk? Nortzuk dira? Bob Marley. Eta... Bale? Ezakin orden hori, joder.
Behien? Teak. Azaroan Bai? asko ikusten dira. Teak, ez. Teak. Bob Dylan, Bob Marley, letraka, bo, azkena ez dugu behar, eta bibo. Ikusten ditugu? Bibo eta teak. Bibo teak. November. November. No, berandu ikusi dugu. Baina remiziko, bai, 50 puntu, bikote. Nahi eta Magi, pare bat eroglifiko. Eketeko gogoz, gure neskak. Lehenengoa, neskak, denfora. Narrastiek ere badituzte. Eskamak. Bero, ez, Eskatak. oso ondo. Zein hori ez egiten ez, eta katuak. Uken dute katak ez, katak. Oso ondo. Katak ez, katuak bai? Zaleak zarete? Ez, Ni ez. Bala pasu, Magi? Ez, eukinun. Zago erdibidekorik, edo maitatu edo gorrotatu, Ezagutu arte. Ja. Nire nintzen Niri gustatzen gorrotatzeko zaizkit, entartekuk eta orain maite dut, ez? Bai, Gustatu ditut. erto. Nahi, Magi, bigarren eroglifikoa denpora. Galdu egin dut. Hori atrebezkanara. Venga, hasi irakurten. Izpilua. Izpiluan zer? Izpilukoak nola da. Erreflexua. Reflexua, bai. Zeta mesa. Galdu egin dut. Nezeke zeta mesa. Iupa. Iaziko gara, danok etxien bebai. Bai. Ra ikusiko espiluen, eta ra alderantziz, ar. Lady gagan erdia, ga. Ar, ga, eta gero, hasten gari irakurtzen, kikara bat daukagu hor silabaka, argaz, kikamera. Ikusi da? Bai, ikusi da! Bai. Azalduta gero bai, oso ondo azalduta iaski. Txalo gero bat iaski dita zuei, bai, berroita bat puntu! Bitik bat. Bai. Gaso metan ia zailagoa. Azaltzea, asmatzea baino, Eurek begire, apuroko begire, kikamera, Erre dute, erredakzioan. Bueno. Ba, Maite Tander, oinikaratu barik, Zorrozu eta aurrekoak. Eroglifikoak, bot aukerak, ahoz gora, laguntu alizateko. Eta lehenengoa, venga, sorte hon, denpora. Gaur hasi ditugu. Nola hitz egiten du horrek? Inglés. Bale? Zezen baki. Fire. For. Bale, for zer. For su. Zu ez, bestera batera. Gar. Bestera batera. Gaur hasi ditugu. For. For hori zer egiten dabil. Erretzen. For erre. Erre, for, lau inglesez behar genuelako. Erreform eta amak. Harik ez, eta mak bai. Erreformak. Erreformak, bai. Bigarrena. Handerria madarikaziokaria hasi da. Bigarrena, Ander, hortarago gota. Bigarrena, guazen denbora. Oporretan ibili naiz, zeizen dakorrek. Bai, Zein nola zan da? hori. Pitufun gaiztue. Bai. Nola zen? Oporretan ibili naiz. Behien? Karo. Amu. Behien? Fortadelo, ez da? Fortaventuran. Ez? Fortaventura. Oporretan Uan ibili bai? naiz. Uan bai? Ibili naiz. Jopa, uan bai. Ezagutu egin barren. Fortaventura. Bai, Gameluan. gargamel. Gamel. Gargamel, egizan. Gargamel. Silabaka garrik ez, gamel uan. Ez dugu punturi lortu. Lastima. Bai, txalo ere, jo, bai. Oso jatorra aritu dirata. Eta markagailuak oso itxura duta dauzkago gainera, parekatuta. Aurrera gine aurretik zazpikitxo bat. Oso ondo? Twitter bidez, helarazi digu, semeno gorria izeneko erabiltzaileak. Jatorriaren berri, ez daukagu. Ez da jakin nahi ere, Bilboko udal liburutegi batean, aurkitu duen ohar bat partekatu du. Oharrak dio, Erne, ipuin kontaketa amaiera berriro irekiko da. Horrela ez dago mailegua eta itzulketak buzoian utz daiteke. Eta hori irakurrita esan du. Nola? Uste dut, hau genero literario batean jokatu bagenu, izango litzatekeela saiakera. Izango litzateke saiakera abstraktua. Saiakera abstraktua. Ba, semeno gorria, zuk ere izen abstraktua daukazuta. Eskerrik asko partekatzea dik eta segi horretan. Bilbotarra. Bilbotarra, antza. Borruen Zondo. zuri gorria izango da. Eta saiakera... Txista esan bai. Zuri gorria, barkatu. Semeno gorria, zuri gorria. Zemen, bueno, ya está. Ari nintzen, barkatu jazki, performantza prestatzen, bai. Elizondoko gure lagunek urrats bat aurrera eman nahi dute. Ikasi dute. Beitu, bat...
Ikasi dute mi luzeko eskuaren letra. Horrekoan mugikorra aterata abestu baitzuten. Gaur esan didate, Antion, enbido hor dago guk. Ze orain abestuko dugu mugikorra atera eta mugikorreko linterna astintzen dugun bitartean. Itxaron, baina batera. Atera linternak, mesedez? Bai. Elizondoko lanbide heziketako ikasleak. Hauxe da maila, Ikusi ondo, Eta nak? Mundu guztia linternak aktibatuta. Linternak aktibatzen, bale? Ia ba, 1, 2, eta 3. Mi luzeko esku. Esku honetan dago zure montarea. Segula! Orain txalo ezin dut, jo! Orain jo txalo! Txalo jotzeko mugikorra gorde behar. Zema lan, Zondo, eta lanbide heziketarekin eta honekin ja etorkizunerako presta duete. Begira, bat emata mututa, zertan ari gara, ez. Uxu, Nika, zuek damurik ez, Ez. Hauxe zuen eskua. Ez da komeni beti ni eta ni esatea. Dagokionari. Ze bertsolari den omenezko oroitarria da hau. Salvador, Matxin, Xenpelar edo Uztapide. Uztapide. Errebotea? Salvador. Salvador, esan duzue? Bigarren errebotea. Matxin. Ondo, Ander. Erto. A batzuk, azteko. Aurrera. Eta musika. Eta hau ere ez aldarrarua. Ez gararik gabe Nafarroa. Guabazko nu. Vengo a Navarro. Zeharraroa euskararik gabe Nafarroa. Zenbat urterekin argitaratu zuen Bitxo Raiapek lehenbiziko diskoa? 13, 16, 18 edo 20rekin. 16. 16? Ez? Bai, diskoa. Bai? 13. Noski ba. Nafarroan ez bian ala 82. Pentsa, Dagu bertara, gure krasa salako hitz horien nuen erabiltzen, baina Bitxo Raiapa ikusten. Bai, ez da ikustera. Bera ikusten. 13 urterekin lehenbiziko diskoa, segulakoa. Aurrera, Uxu Bendika. Hit bat, Euskal Herrian. Bai, estimestekoa. Zenbat pixatu dezake gehienez Niloko krokodiloak. 420 kilo, 520, 620, 720. 620 kilo. Zazpiron da otamar. Gehienez, bai. Zazpireun Ez kilo kenuke nahi, alboan, kokodrilo Bai, bat. bai. Segi lanean, Uxu Bendika. Nola esaten zaio, erraz izutzen den pertsonari, irun berrin. Zizitia, pelafrustana, telatia edo lelolitia. Lelolitia. Polita. Zein da zuzena? Zizitia. Zizitia? Ez? Telatia. Maite Ander? Esan zuk. Pelafrustrana. Bai. Ondo? Oto esana? Ka. Ari zarete, puntu batzu biltzen, erreboten ere. Aurrera. Ze eskutatu dugu zetaken kantuan. Kaliza eta ardo beltza otatik pasa dira. 11, 12, 13, 14. Maika. Amairu. Amairua otatik pasa dira. Osondo. Mi beti zaten zara, Peiorekin, bai, beti, etengabe. Bai. Zondo eskak. Askatzeko aukera ere badukazu, Nahi izan ezkero? Nik ez. Ez? Zenbat biztanle ditu Gipuzkoako aia herriak. 500 eta 1000 artean, 1000 eta 1500 artean, 1500, 2000, 2000, 2500. Ze tartetan jarriko dugu? 1000 artean. Errebotea. 1500, 2000. Bigarren errebotea. 500.000 artian. Ez da, gehiago dira. 2000 artean. Eta denak mi luzeri begira. Sarka da bat, Seguru? Bai. Segi balanean, Uxu Bendika.
kriskitin joka hauek, zenbat aldiz entzun dugu kriskitina? 4, 6, 7, 8. 8. Ez? 7. 4. Txau, 7 horrena esan dut eta, bai. Ander, errebotea borrokatzen ja. Lau! Ondo. 7, erantzun zuzena zen nahi Amaia, askatzeko aukera dukazue orain. Kriskitina jota. Ez da komeni, beti ni eta ni esatea. Askatu nahi duzu, bikote? Ez, oraindik ez, uxu hendika. Auri, wake me up before you go. Oina, Auri, Polita bestia, vale, bai. pasando. Zeko bazulo da. Izturitze eta otsozelai, harrikrutz, pozalagoa edo mendukilo. Mendukilo. Errebotea. Harrikrutz. Bigarren errebotea. Ondo, bigarren errebotean, ondo. Ba, ederra leku, egonda gauzgu aurkeztu bat egiten euskal telebistarako. Eta ikaragarria da, bueno, bakarra munduan formetan eta ikaragarria albazio ikusi? Maite Ander, askatzeko aukera daukazue, bada ezpada. Azalpenak dio, berritxarraken iragana aurretik dokumentaletik ateratakoa da. Ez da komeni beti ni. Esaldi hau, Jose Luis Otamendiren hitzetan oinarritua, aurrera egingo dugu. Bai, ez garelako kukuak gure izan honek. Hauetako nor ez da saxofoi jolea. Charlie Parker, Lang, Aizea Marti Hartu edo Michel Ducaux. Michel Ducaux. Michel Ducaux? Oso ona. Lang. Bikain, Langek jotzen du pianoa. Eta Langen L agertu da. Nahi Amaia? Askatu nahi duzue? Probatu besterik ez bada? Gure izena. Ez garelako gure izena. Bai? Oilik kantatzeko. Soilik. Bai, gehitxe itxaron dugu. Ba, berzuertzeak. Zenbat izar ditu Papua Ginea Berriko banderak? 8, 12, 5, 3. Bai? 8. Errebotea? 12. Bigarren errebotea? 3. Ez du basmatua. Eta... Ezin daskatu. Azken erronda zena. Ez du eskurik askatu, ez garelako kukua gure izena soilik kantatzeko. Komodik banatu gabe orduan? Ba, bigarren eskua. Saiatu beharko dugu, komodintxu bet lortzen, nahi Amaia ustez. Zeuek abantaila txikitsu bet, bigarren eskuanetan, zeuenetik abiatuko dalako beti. Eta, enuntziatuak dino, gau bero baten ostean. Zeintzuk dira eskutatu ditugun hitzak? Txitxarroa eta berdela, sardina eta berdela, txitxarroa eta antxoa, sardina eta antxoa. Txitxarroa eta berdela. Bai, aski. Txitxarroa eta berdela. Hau da, himno bat bermiene. Jose Miguelen batela, txitxarroa eta berdela. Jodedera taldeak bertsioa eginda. Letra? Bueno, koroko nire kantzigaz geratzen nahi, Bai, ez da? Bai. Nahi Amaia, bigarren galdera. Zer kendu dugu, iruditik? Atea, bankua, leioak, erlojua. Oi. Hala da, bai? Askotia. Zure herria da. Eta herria begira daukazu naia. Bai, nahi beti du barkupetik. Bai, hori izango da. Bota? A ver, banku. Banku que bai. Ja. Erlojua. Ai. Maite Ander. Bankua. Ai. Usu handika? Leioak. Leioak. Burengoan begiratu naia, bueno. Oso politak, leioiek. Beste galdera bat? Azkoitia zen. Nola esaten da sarri, ondarroan? Mogolloitan, serri, biti, lantzin. Biti. Errebatea.
Lantzin. Lantzin, ederto. Gupe bai, bitu. Lantzin. I letra, saridan. Nahi eta Maili? Beste galderatxuet. Ze musika talderen diskoa da? Led Zeppelin, Aerosmith, Bee Gees, Backstreet Boys. Aerosmith. Ez da Aerosmith. Led Zeppelin. Eta asmatu. Ene. Nahi Maili entzun hau? Ze urtetan argitaratu zuen Zaz abeslariak kantu hau? 2005, 2008, 2010, 2012. 2008. Ez da 8, errebotea. Bost. 2005. Ez da 5. 2010. Oso ondo. Ikain. Je veux. Abestia. Je veux Zaz. Uxue handika, esaldiari begira. Je veux, ikusten duzue? Bueno, ez dakit hori esan nahi duen, baina. Ez, nahi dut. Je veux. Nahi dut. Nahi eta Maili. Zenbat biztanle ditu Baionak? 40 eta 45 mila artean, 45, 50 mila artean, 50, 55 mila artean, 55, 60 mila artean. 50 mila artean. Ez da zuzena. 50 mila artia. Oso ondo. T. Letrak agertu dira. Gau bero baten ostean esaten gabiltz, anerperitzen kotxeari gortinak jarri behar dizkiot bertsoetatik aterata. 2023an basarri, saria. Irabazi du bertso paper lehiaketan. Ez du askatuko, eta Nahi Maili. Norekin batera argitaratu zuen kantu hau, STR musika taldeak. Beti hor zai, perio nahi, ez dut hau nahi, negar malko bat ustutzeko ere ez naiz gai. Beti hor zai, perio nahi, ez dut hau nahi, ez dut hau nahi, ez dut hau nahi. Kolaboraziorako prest, zu. Melina Gris, dupla etxepe Chill Mafia. Chill Mafia. Errebotea. Dupla. ¿Qué es esto? Oso ondo. Askatuko duzue, Maite, Ander, saietuko zarete? Zaitut, atzetik. Bestela jarraitu egin behar dugu? Naia. Nahi eta Maili. Zein kiroletan erabili zen lehen aldiz, Dream Team ez izena. Futbolean, saskibaloian, hokeian, errukbian. IBF-ko apunteak aterata. Ez? Saskibaloia. Ka! Saietuko zarete, neskak? Nahi Maili? Bai edo ez? Ez. Beste galdera bat. 2 galdera geratzen dira, Adidanok. Nelson Mandela zenbat urtez egon zen espetxean? 7, 17, 27, 37. M7. Ez. 37. Ez? 27. 27 bai. Erre eta... Honekin? Bai, baietz. Bai, ustez. Kutsaritan igartzen zaitut atzetik petxuz blai. Zuzena da? Osondo! Osondo! Komodina! Izketan dika! Bat, duguta! Bai! Maite, Ander! Ondo ari gara? Bai. Puntu batzuk eta pilatuta? Komodina falta, ia ba? Horretarako, zuen eskua. Eskatu eta akaso emango zaizu. Hala dio enuntziatuak. Eta galdera, zein da Bizkaiko herririk txikiena? Morga, Lanestosa, Ubide edo Etxebarri? Morga. Morga? Erregotea. Lanestosa. Oso ondo.
Ka? Maite Ander, nola esaten da iruzurra zuberoan aitzipea, etzipea, itzipea edo utzipea? Itzipea. I. Bai. Errebotea. Aitzipea. Berriro? Aitzipea. Aitzipea. Zuzena da, errebotean oso ondo, A, batzuk? Eskura buelta, Maite Ander. Zer da, ezkutatu duguna, asteazkena? Asteazkena jaiatzen dugu eta ez goaz lanera. Asteazkena, amonaren... Zuzena emoten nahi duzue? Sí. Amonaren eguna, osaba ez kontzen da, aitatxok ez du lanik, erdiko asteguna. Amonaren eguna. Amonaren eguna, uste dut. Ez, Izan ziteken, baina... Amonan eguna beste bat. Baita. Aztelena. Uxu hendika? Osaba ezkontzen da. Asteazkena osaba ezkontzen da, jaiatzen dugu eta ez goaz lanera, ez goaz lanera. Pues Polo eta kompainia hemen kantuan. Zondo? Maite Ander, segi lanean. Eta kaso esango zaizu. Zein da, atzeraka egan egin dezakeen egazio bakarra? Kalandria, tximutxa, kolibria edo dilindaria. Kolibria. Azken aldian oso presente, bai. Dinot? Bai. Silvia Rodríguez bakarri falta, Hori da. programan. Bai. Puntua pilatu ditugu. Oraindik ez dugu askatuko. Zein koloretakoa da, batez ere, argaziko borda. Grisa, berdea, horia edo marroia? Venga, ba. Berdea. Probatu egin duguta, kale. Marroia. Bigarren errebotea. Horia. Ondo. D, batzuk? Eskatu eta kaso emango zaizu. Eduardo Galeanoren poesia bateko zati bat. Hortxe ezkutatuta daukaguna. Nahi, Amaia, askatu nahi? Oraindik ez. Maite Ander, zuen txanda. Ze urtetan kaleratu zen hainbestetan dantzatu dugun kantu hau. Apa, Elizondo? Segulakoa. Ez urtetan, barkatu. 92an, 93an, 94an edo 95an. 93. Saturday night. Yes. Ez. Ni horrela jaio nintzen, koreografia eginez. Seguro? Bai. Da, Maite eta bizoko ginen leku ezberdinetan gauze berdin egiten momentu horretan. Seguro, ja Maite bezatik dagoelako, bai? Askatzeko aukera daukazue? Oraindik? Kendo ezazkidazu. Kontuz? Duda eta... Ez. Oraindik ez. Aurrera ba. Zenbat hazi daiteke gehienez bambua egunean? 5-20 zentimetro, 20-50 zentimetro, 50-60 edo metro bat. Takit, 5-20 zentimetro. Ez, Errebotea. 50-60. Nahi, Amaia? Vale, 20-50. Ba, metro bat. Batxal. Egunean, Batxal. Botxoa. Horrela esate hotel karri. Hazi egin zara, Nomadati bestera. Maite Ander! Arratsaldeko 5 egon bada mareagoian, gaueko ze ordutan egongo da punturik baxuenean. 9etan, 10etan, 11etan, 12etan. 12etan. 6 ordu aldia. Uxu hendika, lehorrekoak. Eta lehorrekoek asmatu. Berto. I. Eta askatu. Bai. Goazen ba? Kendu iezazkidazu nire duda eta arropa guztiak. Ze proposamena. Zena da? Bai! Dudari gabe! Bigarren komodoina zuentzat.
Endika holan esan da, kendu, eske. Holan esan da, bueno. Nahiko duda. Baina, bueno, oso ondo. Bi komodin hau pasuek, bi komodin eta 350 puntu irunean. Azkoitia horrizian, Lareun oso ondo neskak. Zora luzan 350. Zein da zuzena? Bementxera bakiko dugu, zetaldek egiten duen aurrera. Lehenengo erronda. Usu handika, ustez lasai egiteko moduko ariketa geratu zaizu, Unibertsolariak filmeko pertsonaiak dira. Arti, Satur, Marti, Neptu, Maripipi, Merkuri, Jupi, Karratu, Eire, Hori, Otiz. Hiru ez dira zuzenak, beste danak bai? Arti. Naia eta Mai? Karratu. Filmeko antagonista, ondo. Marti. Usu eta Endikaren txanda? Satur. Naia eta Mai? Planeta, ondo. Jupi. Bolatz, beho bidek jarri ziona hotxa. Merkuri. Ari gara, planetekin loturak egiten. Merkuriorekin, kasu honetan. Neptu. Naia eta Mai erantzun zuzen bakarra daukagu taulan. Asmatu eta taula osoko puntu danak zeuentzat. Hori. Asmatutakoa daba. Errondatik kanpo geratuko zarete eta aukera berdina Maite eta Ander erantzun zuzen bakarra. Eire. Zumaiako musika taldea da Eire. Errondatik kanpo, Usu eta Endika. Komodina. Noski. Komodin erabili eta... Maripipi! 150 puntu zuentzat. Oso ondo erabili eta komodinak horretarako daude. Naia eta Mai leian jarraituko dugu eta bigarren errondan matematikaren adarrak. Kombinatoria, topologia, operazioen ikerketa, nomografia, analisia, erabakiak hartzaren zientzia, aritmetika, kantorea, doxologia, ikotika, algebra. Algebra. Aritmetika. Adar zaharrenetako bat. Usu eta Endika. Analisia. Zuzen? Naia eta Mai. Operazioen ikerketa. Maite eta Ander. Topologia. Zoragarri? Usu eta Endika. Kombinatoria. Naia eta Mai. Zurrumurruak nagusi, proba honetan. Ikotika. Ikotika alegia saltoka. Ez zuen loturarik. Maite eta Ander. Erabakiak hartzeko zientzia. Oso garrantzitsua hau, Eta nola geratu zaizuen tabula, Usu eta Endika. Komodina. Komodi erabiltzeko, noski? Komodintika. Bai. Monografiari esker. 150 puntu gehiago zuentzat. Bementxera bakiko dugu guztia hirugarren errondan eta Saturnoren sateliteak nahi ditugu. Jano, Japeto, Elena, Egeon, Encelado, Kalipso, Danubio, Pandora, Ariel, Prometeo, Sarakiniko. 3 ez dira zuzenak, beste 8 bai, Maite, Ander, Saturnoren satelite bat. Kalixo. Zuzen? Usu Endika. Ariel. Uranorena daba. Ez Saturnorena. Nahi eta Mai. Japeto. Pinotxoren aita. Maite eta Ander. Egeon. Bikain. Nahi eta Mai. Pandora.
Satelite txiki eta irregularra. Maite eta Ander. Prometeo. Zora, Harri. Nahi eta Maili. Elena. Maite eta Ander. Danubio. Oh. Danubio Ibaia. Kai, Danubio bakitxi baia da. Nahi eta Maili, zeuen txanda. Jano. Oso ondo. Planto egiteko aukera edo osatu. Venga, Zarakiniko. Zarakiniko. Ez da zuzena ba? Entzelado, bai. Bai. Punturik ez baina. Ba, honela geratzen zaizkigun markagailuak 650 puntu Iruñean, Usunek eta Handikak, Nahiak eta Maili garen puntu, 370 zora luzen Maitek eta Anderrek. Eta ondo esan du Anderrek, bai, banekien, Danubio Ibaia zela jakingo ez dut ba, baina proba egin dugu. Eta kale, proba egin dugu, 15 urte geroago Miluzera etorrita. Bai. Berez izan du bikote, ondo? Ba, oso ondo. Gustora aritu zarete? Oso. Oso jator, eta oso maitagarri, plazerra izan da guretzat zuekin aritu izana. Urrengo 15 urte barru? Hori da. Zuek 15 urte gehiago iraun eta gu etorriko ga. Bizi da gara, bai. Bai ez da? Maite Tander, plazer bat, etinot ze humor erakusten zuien, bai aurrekuen eta bai orain bai bueltata, hori da, makuluakin eta aldandanagaz. Ander, Maite besarka handi bat eskerrik asko tortzi erren, animatzearen, hau pasue! Aurrera egin duten bitaldeekin, bai, publikoa gogotxu, ilaski sogatira dator orain, dakizten moduan, eta Elizondoko lanbide heziketako lagunek esan digute, beti Miluzeko eskua abestia da, sogatira gezauka abestirik, konposatu diate bat. Erdi bana kantatzekoa, honela omen dio, nik erdia da zu beste erdia. Soka, soka, soka. Tira, tira, tira. Soka, soka, soka. Tira, tira, tira. Wow! Ya está, hau geratuko da. Betirako, ya. Hau ya Las Vegasen geratuko da. Soka, soka, soka. Bai, hori da. Bizi oso laburra izan doa bestia, baina polita aldi berean. Ia bizirik eta aurrera, nork jarraitzen duen. Uxue Handika, zuek puntu gehiagorekin sailkatuta nabarmen. Nahi Maili erantzuten lehenak, bai? Ba, hartu lekua, bat horreta, soka, soka, soka. Hori da. Denbora. Zein egunetan ospatzen da San Blas eguna? Otsaiak 3. Zuzen. Kanta herrikoiaren arabera, non daude aita semeak? Tabernan. Bai. Nork idatzi du eraikuntzarako materiala eleberria? Oiana Iguaran. Eider Rodriguezek, Gipuzkoako ze monasteriotan eman zituen urterik gehienak Pello Zabalak. Arantzasun. Zuzen. Zenbat orno ditu gizakiaren bizkarrezurrak haurtzaroan? 24. 33. Zein objekturen gainera igotzen dira dantzariak godalet dantzan? Aulki bat. Edalontziaren gainera. Nola du izena Antoni Adurizen errenteriako jatetxeak? Paso. Mugaritz. Ze izen hartu ohi du patataz barazkiz, atunez eta maionesaz egindako entzaladak? Errutxerra. Zuzen. Nork egin zuen Oma Basoko margolana? Paso. Agustin Ibarrolak, zein da Austriako dirua? Euroa. Euroa, zuzen. Zein hizkuntzatatik dator Eliza hitza? Latinetik. Latinetik. Ze hizki da Wikipediaren logoa? W. Bikoitza bai. Batzuek, zein deitzen diote Estatu Batuetako 59. estatua? Bai? Ezakit. Puerto Rico, paso esan, gaur aste arte bada zein emuntzen eren egun. Bai. Kiritsi da. Kiritsi da, zauka. Bai, pentsakor, geratu gara. Paso esaten ez zuten artean. Bai. Handika pentsakor, bueno, Puerto Rico da bidaitzu bat 1.000 eurokin oraindik ez beste final emate de beharko duzu, Horretarako zain egon, iruzten gaurrez, baina urrengoen, hau posue, Handika, zegoen zaino gora. Ara, finalean, aurrera egina Nahi eta Maili. Pozik, bikote? Bai, oso. Bai, ez da? Diru bila ere etorri gara eta Miluzera. Otarako aukera oraintxe. Eta diru bila etorrita, asko topatzeko aukera ere bai. Erne, gaur, zakuan, jokoan ditugu.
Saio hona gaur, Ilaski, beste, Elizondoko gure publikoari eskerrak lanbide eziketatik. Elizondon daukate ikastetxea. Eta hidez hau duzun Elizondoko ereserkia. Elizondoko ereserkia da Eli. Hau pasuek! Zondo, etxekuek, askar egiten badute, gurekin bat egiteko momentua, etxetik eta miluzetik, platotik bat egin, eta finala guztion artean osatu beharko dugu. Nahi amaili, baina ez dugu obien kokatuta, dirutza hori eskuratzeko. Ondo? Posik? Bai. Egiteko gogoz? Bai. Miluzeko harribitxi bihurtuko zinatekete. Hau guztia egin eta gero. Badako zui, harribitxiren bat edo? Soñien? Joiarea, baina. Komeni adituak izati egaian. Naia, Maili, sorte hon. Harribitxi izendapena dute. Denbora. Turkesa. Harribitxia da, bai edo ez? Ametista. Errubia. Jadea. Topazioa. Esmeralda. Tigre, begia. Kornalina. Zafiroa. Perla. Ambarra. Egiaztatu egingo dugu. Bost. Akats ditugu. Harribitxiak. Lau. Harri mota ezberdinekin gabiltz, harribitxi izendapena dutenak behar ditugu. Hori lehena moi balde. Ez. Ematik balde. Zafiro eta fazioa. Zema enborauk. Oita masix. Sei akat. Beste bat zauko gondik. Lau eski. Aize, venga. Ambar. Ambar noa. Hau. Bai, errubide. Zein errubidioa. Bai. Uste dut badet zein. Tigre. Ez perla bai. Venga, tematelo. Ai, ya ez. Zenera lagatzea. Hableno bai, ez da galde berrubia. Ambara bertzen. Ondo ikusi aldaketak? A ver, ez. Zentera berigiratu gara, urrezko galdera neskak. 11 hauetatik 2 ez dira mineralak. Denbora. Ez dena denak ez. Bai, zan daik ez. Bitxi eta ezan. Bai, zafiro, Bai, zafiro. Vamos. Bueno. Zemuz. Harriekin ibili gara, mineralak batzuk, beste batzuk ez, hori ere galdetu dugu. Urrezko galderan, harribitxi izendapena dutenak jakin nahi dugu. Ustez garestienak izango dira, ezta? Harribitxiak. Preziatuenak. Dinot, esmeralda bat harribitxi bata? Oso ondo. Harribitxi berdexka berilo mineralaren aldaera hain zuzen. Oso estimatu dago. Oso. Zafiroa harribitxia da? Hala da bai, aluminio oxidoa. Edozein koloretakoa izan daiteke, gorria izan ezik. Horrek urdinek, zafiro urdine ederrak. Gero zeta handiago, Oparirako? Gero eta handizago, Ikus da daila. Turkesa, neuri behintzat izugarri gustatzen zaidan, harribitxia da, edo ez, ez ezkoen emuan jarri dugu, zuzena da?
Ez da. Eta hauek erdi bitxi izendapena hartzen dute. Zira, harri bitxiak, harri erdi bitxiak, baizik. Kornalina ez da zuzena da? Santiagoko harria ere deitua, hau ere, erdi bitxia. Topazioa ez da harri bitxia zuzena da? Purua bada, gardena den harri erdi bitxia. Errubia aldatu dugu, lekutik. Rubi bat. Harri bitxia da? Ez eskure moan jarri dugu zuzena da? Lastima, bai. Errubia zen zerrendan, esmeralda eta zafiroarekin batera, bitxia zen, hirugarrena. Beste Harri guztiak... bitxi horiek errubia, esmeralda, zafiroa, diamantarekin batera ezagunenak, bale. Beste guztiak erdi bitxiak ziren, beste aldean kokatu behar ziren, alegia. Eta orain, lehenengo 25 euroak eskuratuta, ja beste irribarre batekin, 1000 euro eskuratzeko bidean jarrita. Esan dugu, 11 hauetatik 2 ez direla mineralak. Hori da, jakin nahi esan duguna behintzet. Zafiroa, erantzun dugu, urrezko galderan. 1000 euro irabazteko aukera 2 erantzunak zuzenak izan da. Zafiroa, ez da minerala? Bai, noski. Zerla eta hanbarra ez? Oie, beharra nituen. Zerla maskor barrotik, ostraren barrotik, eta hanbarra be... Erretxina, Bai, erretxina, Nahi amai, harri bitxirik ez du erosiko, baina 125 euro irabazi ditugu. Eta bilutzen jarraitzeko bera ere, bai. Okamikote, animo! Harri bitxik beteta geu, gauero, zeuek aitxik, Zerrik asko. Nagur!